Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak bakaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Maria Virginia guztiz santuaren oroipen aitzagarria egiten ari gara noi jauna, emaiguzu haren otoitzari esker zure graziaren betetik, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Daniel profetaren liburutik. Judako errege Joakinen erregetzako 3. urtean, Nabucodonosor, Babiloniako erregea, Jerusalenen aurka joan zen, eta inguratu egin zuen. Jaunak haren esku utzi zituen Joakin, Judako erregea, eta jauretxeko ontziak. Senahar lurraldera eraman zituen, eta ontziak bere jainkoaren ondasundegietan ipini. Erregek bere irenburu aspenezi esan zion, ekar zitzala Israeldar gazte batzuk, errege edo haundizki odolekoak, akatsi gabeak, itxura ederrekoak, jakintza guztietan ikasiak, kaldearren idaztiak eta hizkuntza ikas zitzaten. Erregek agindu zuen gainera bere mahaiko janetatik, eta berak edaten zuen ardotik haiei egunero emateko. 3 urtez horrela hasi ondoren, erregeren zerbitzari sar zitezen. Haien artean aurkitzen ziren Daniel, Ananias, Misael eta Azarias judutarrak. Danielek erabaki zuen bere bihotzean, erregeren janariz eta haren mahaiko ardoz bere burua ez kutsatzea. Eta hiren buruari eskatu zion, kutsatu gabe utzi zezala. Jainkoak eraginda, hiren burua errukitu zitzaion Danieli, eta esan zion, nire errege jaunaren beldur naiz, harek agindu baitu, zer jan eta edan behar duzuen. Eta zuen aurpegiak zuen adineko beste mutilenak baino zurbilagoak ikusiko balitu, arriskuan ezarriko nituzueke. Hiren buruak zaintzaile bat jarrita zeukan, Daniel, Ananias, Misael eta Azarias zaintzeko. Eta zaintzaile honi esan zion, Danielek, egizu froga bat gurekin, 10 egunez, eman ezaizkiguzu barazkiak jateko eta ura edateko. Gero ikus gure aurpegiak eta erregeren janaritik ari diren mutilenak, eta egin gurekin ikusi duzunaren arabera. Zaintzaileak onartu zuen eskabidea, eta 10 eguneko proba egin zuen. 10 egunen buruan, erregeren janaritik jan zuten mutilak, baino ederrago eta gizenago zeuden. Morroiak orduan haientzako ziren janariak eta edateko zeukaten ardoak kendu zizkien, eta barazkiak eman. Jangoikoak, 4 mutilaiei jakinduria eta argitasuna eman zien idazti eta jakintza guztietan. Daniele gainera, bazuen edozein amets eta ikuskari azaltzeko ahalmena. Etorri zen Nabucodonosek erabakitako garaia, mutilak berari aurkezteko eta hiren buruak ekarri zizkion aurrera. Hitz egin zuen erregek haiekin eta gazte haietan ez zuen Daniel, Ananias, Misael eta Azarias bezalako inor aurkitu. Eta 4 bere zerbitzurako hartu zituen. Eta errege galdetzen zizkien jakinduriazko eta burubidezko gauza guztietan 10 aldiz hobeak aurkitu zituen, bere erreinuan zituen azti eta sorgin guztiak baino. Jaunak esana. Erantzun salmoa, aintza eta gorespen zuri gizaldietan.
Bereikatua zu jauna, gure arbasoen jainkoa. Bereikatua zure izen santu eta intzagarria. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan Jesusek begiak altxatu, aberats batzuk ikusi zituen, dirua atabakara botatzen. Alargun behartsu bat ere ikusi zuen txanponbi botatzen. Eta honela esan zuen, benetan diozuet. Alargun gaixo horrek beste guztiek baino gehiago bota du. Beste horiek gehiegi zutenetik eman bai dute oparitarako. Honek ordea beharrezko zuenetik. Bizitzeko zeukan guztia eman du. Jaunak esana. Evangelioan agertu zaigu, Jesusek nola askotan agertzen den errealitatea, nola batez ere pertsonaren barrenari erreparatzen dion. Ez itxurari, ez kanpokoari, ez esan genezake azalekoari, baizik eta Jesusek barrengoari, bihotzean jartzen du bere begirada, pertsonak barrenean daukan hortan. Eta garrantzi askozaz ere handiago ematen dio intentzioari, borondateari, maitasunari, errukiari, kanpoko itxurak eta guzti horiei baino. Eta horregatik garbi utzi nahi izan zuen, tenpluan jende asko egongo zan dirua botatzen baino, garbi utzi nahi izan zuen alargun behartsu horrek beste guztiak baino gehiago bota zuela. Ez diru gehiago bota zuelako, baizik eta behar zuenetik bihotzetik eman zuelako, bera baino pobreagoak zirenentzat. Eta Jesusek horri garrantzi handia ematen dio, borondate horri. Eta gaurkoan, Elizak ospatzen du Milagrosa. Mirarien Ama Birjina ospatzen du gaurkoan. Hain zuzen ere, kontutan hartzen dugu, 19. mendean Parisen izandako agerraldi batzuk, aparizio batzuk. Katalina Laburek Ama Birjina ikusi zuen eta halako medaila, halako domina eman zion berezia eta devozio horrek esan genezake halako sustrai handiak izan ditu gurean bai, hemen lehitzen, normalen karidadeko alabak egondu diran tokietan beti haien esan genezake giro hortan sortu baizen devozioa, baino leku askotara jartu izan da devozio hau eta batez ere bi modutako esan genezake ondorioak eduki izan du ditu. Hasiera hartan, Katalina bainik bizirik zelarik, ondu zen halako izurrite handi bat, beste bat edo Parisen, eta jende asko, esan genezake, salbatu zen horri eskerrak, eta horregatik eskerron horrekin devozioare asko zabaldu zen. Eta beste aldetik, baita ere, esan genezake, konbertsio handiak egondu direla historian zehar bere inguruan. Batez ere kontutan izan da, transmititzen duen mezua. Eta da, Ama Birjinak gure alde egiten duela. Hain zuzen ere, ohartzen gera, ze importantea den halako jarrera umil hori. Ez pentsatzea, dena gure eskuetan dagoela, guk dena dezakegula, ez degula, inoren beharrik, dana hoxe, benperatuta ukiko balinu bezala. Baizik eta bestelako jarrera umil hori. Gure mundu hontan ere, gure etxekoak, gure lagunak, gure herrikoak, danak behar ditugun bezala, eta gauza askotan behartuko gera, bestetan gutaz ere behartuko dira, eta elkarri laguntzeko eta borondate horrek asko balio duen bezala, eta pertsonarentzako ezinbestekoa den bezala, gure bizitza espiritualean ere hala da. Eta Ama Birjina dugu ezinbestekoa kristau guztiontzako. Jesusek gurutzean zegoela, joani esan zionetik, horra hor zure ama. Eta guk denok bere toki hortan, nolabait ere, gu ordezkatzen bezala ikusi behar dugu joan, guk ere entzunez, horra hor zure ama. Horregatik, Ama Birjinaren gana gerturatzea, edozein momentutan ere, momentu honetan, momentu txarretan, zailtasunetan,
momentu alaietan, momentu tristeetan, beti pentsatu behar dugu Ama Birjinaren gana gerturatze horrek asko lagunduko digula. Eta berak gainera bere semearen gana gerturatuko gaituela. Hori da pixu bat, esan genezake beti Ama Birjinaren inguruan bere bitartekari lan hori izaten da gauzarik handiena. Normalen gauz bat eskatzen digunean Ama Birjinari, ez diogu zuzenean berari eskatzen, baizik eta jangoikoari bere bitartez. Evangeliotan ere, hala agertzen zaigu Ama Birjina, bitartekari bezala. Joanek aipatzen digu, lehenengo mirarian, esate baterako, hain zuzen ere ezkontza batean zeuden, Jesus, Maria, segurazko apostolu batzuk, gonbidatuta, eta Ama Birjina ohartu zen, apuro batean zeudela, ezkon berriak ardoa bukatu zelako. Egia esateko, ez da oso gauza importantea, baino Ama Birjinak sumatu zuen haientzako gauza importantea zela, halako preokupazioa zutela, eta horregatik eskatu zion Jesusi, eta kasik eskatu baino, kasik exigitu zion Jesusi, mirari hori egin zezala, eta hori izan duzan Jesusen lehenengo mirari publikoa. Guk ere, hola hartzen dugu gure zeruko ama, gure bizitza espiritualean laguntza eskatzen diogu, momentu zaietan, iluntasunean, berak laguntzeko, berak konsolatzeko, eta beti gure bitartekari izan dadin. Eta egin ditzagun, orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan lan bila dabiltzan guztien alde, jangoikoak eman dezaiela, lanerako beharrezkoa den osasuna eta bizitzeko beharrezkoa den lana eskadezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere kontutan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau, Bernardo Merino, Josetxo eta Miguel, Catalina, Villarena, Pello eta Sabino Sagasti Beltza, Jesus, Santa Maria, jaunak bere baitan hartu eta handi gure alde egin dezaten eskadezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, egizu sakrifizionen eskaintzak zure grazia lagun, bihur gaitzala zure semearen ama goresten degunok, zuretzat betiko opari bizi, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin, gora bihotzan, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zu gorestea, baiz biziaren eta alaitasunaren iturrizaren aita guztiz santu horri eskerrak ematea. Zuk historiaren azken aldi honetan agertu nahi izan diguzu, aspaldiko mendeetatik ezkutuan zegoen misterioa. Honela, mundu guztiak berriro bizia lortu eta itxaropena eskura zezan. Adan berria den Kristogan eta Eba berria den Mariagan, zure Elizaren misterioa geri da. Gizadi berrerosiaren lehen fruitua. Doa jarri honi esker, izadi osoak, Espiritu Santuak indarturik, betiko pazkorako bidea hartzen du berriro. Horregatik, guk, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu aho batez kantari.
zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Bileta behitute gara jauna, zuberrizetateak aurrengoa aurrendiona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren egia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Bernardo Merino, Andres Zestau, Josetxo eta Miguel, Catalina Villagona, Pello eta Sabino Sagasti Beltza, Jesus Santa Maria, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztikun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eratzeko Lascia izan izena, eta horreli zure erreinua, egeiari zure nahiazekoa bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorinari barkatzen diogun ezero, eta ez duten galera eraman, baina atera iztazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurean ez zure eta Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea duzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jangoiko errikotxa, zukentzeko pekatua errotik jauna. Jangoikoaren errikotxa, zukentzeko pekatua errotik jauna. Jangoikoaren errikotxa, zukentzeko pekatua emaiduzu pakea. Ona hemen jangoikoaren errikotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunan ez naiz izan behitzen zartzeko, baina ezagituak eta zendatuko naiz.
dezagun otoitz. Salbamen sakramentua zindar berriturik, apal-apal eskatzen dizugu jauna, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuaren oroipena, jaieratsu ospatu degunok, goza dezagula zure salbamenaren fruitua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta biharkoan hileta izango dugu, Jesus Zabaleta, Spirozilda, eta bihar izango da atxaldeko 5:00. Beraz, bihar meza goian izango da atxaldeko 5:00. Jauna zuekin, Da zure espirituarekin. bedinka zaitzatela Jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak Amen. zoazte jaunaren bakean. Espera jaunari. Jesus,